Kaixo Julen. Zaro, zer moduz? Ondo, ondo, eta zu? Ondo, ondo. Bueno, pixka bat arduratuta ere bai. Arduratuta ze ba? Bueno, arduratuta eta motibatuta artean. Ah, badakit zeatik. Aurreko asteko saioa ikusi zenun, Oñatin inkesta, eta ikusi duzu Euskaraldian badaukula zer erakutsi oraindio. Azkarra zara gero, Izaro. Ba, Lanera. Lanera. Hau bizi esaten botut? Hau bizi? Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Bai. Hau bizi, ba, momentuan bizi. Hau bizi? Hau bizi. Oh, idei pesta. Hau, panade. Kaixo. Bai, zure bai. Bai. David, zer moduz? ¿Qué pasa, Jule? Ondo. Kaixo, ondo, Bai. ondo, bai. Bai, euskeraz, euskeraz. Ez dago itxenaz. Ez dago itxenaz. Ez di atrebitzen. Ez, hemen ingo deu. Hoi da. Lasai, lasai, patxara, patxara. Bale, itxoin, baina hasiko gea. Uste duzu guk kaletik edozein topau eta lehenengo hitza euskeraz edo erderaz iteko badauzkaula aurreiritzik, prejuizioak badauzkaula? Lehenengo hitze zuk zer egiten duzu, euskeraz edo erderaz? Bita. Bita derrigorren. Andria ez eta. Eta nola erabakitzen duzu kalekoz segun zeinekin ze hizkuntza erabili? Aurreiritzik edo badituzu? Euskeraz, euskeraz beti. Nik erderaz fazilidade gehiago daukat eta euskaraz baino. Guk etxean dana, umetatikan, eta bueno, hori txikia da, eta orduan, ba, ohitura daukagu be etxean, ba, horrela. Zuk euskeraz badakizu, baino jendek erderaz ingo dizu zuri normalen. Erderaz eta umeekin ba, euskeraz pixka bat. Bueno, beste Orioko patroiakin nago, Nadetekin, umek asko gustatzen zaizkizu, esan dugu arraunlaria patroia eta Euskaraldian parte hartzekoa. Bai, ez? bai, hori da. Bai, hori jo, bueno, proposatu zien, bueno, normalen da 11koa osatu du, baina bueno, hori jo 14koa osatu deu, ba hori, traineru bat izango balitzake bezala, eta ba, nahi jarri die, ba, ahobizi bezala, patroi modua. Hoi da, ahobizi eta patroi, bi rol, ba, nahiko garrantzitsu, ez? Jendek zure agindu jarraitzen dizulako alde batetik, eta zuk euskaraz egingo diezulako bestetik, ez? Bueno, hemen geratu gara, Soaluzeko gaztetxearen aurrean. Uste dut ordu batzuk sartuta bazarela hemen, ezta? Ba, bai, bai, asko, ordu asko sartu ginen, bai. Gazte denporan. Bai, asko. Ze ibiltzen zinaten, kontzertuak eta antolatu, Kontzertuak eta denbora pasa, eta be bai, barran egon nuen, eta, bueno, ba, asko ibili ginen, bai. Aha. Eta, bueno, begira, euskara daukagu saio honetan, gaia, eta okurritu zaidana, ez dakit zein zen, Soaluzeko gaztetxeko hizkuntza garai hartan bueno, garai hartan esaten dugunean, ez dakit ze urte ziren. Ja, bueno, Duela? Gu urtea, Bai. Ba, urtea asko pasatu da, ja, 20 urte. Duela 20 urte. Bai, duela 20 urte eta, bueno, ba, edo gehiago igual, Gehiago, aha. Bai, bai. Hizkuntza erderaz. Oin dala, ba, ez dakit, gu ja ez gara hemen ibili Aha. Orain ja euskeraz. Nik Orain uste dut, euskeraz bai, gehiago. bai. Zure zaletasunetako bat derrigorrez arrauna izan beharko du, ez? Bai. Pasioa, Orion, arrauna. Bai, bueno, azkenen, ba, hori, txikitatikan, ba, sartze iguen gauza bat da, eta hasi nintzen gustatu, eta ja nijoa, ba, hori, 13 urte. Eta patroi lanak egite dituzu, nolako die patroi lanak, ze ardura, ez? Bueno, bai, azkenen nere, osea, ni horta ohitu naiz, eta baino, bai, gustua, osea, gustua egiten gauza bat da, eta beti erabiltzen euskera. Zu, ba, begira, nik baneukan horrelako aurreiritzi bat ero, pentsatzen nuen, ba, ez dakit, gaztetxeen bueltan, ba, euskara izango zela horrela hizkuntza, ezta? Soraluze baten, baina ez orduan gaztelera gehiago egiten zen hemen. Orduan. Bai, lehen bai. Bueno, beraz, zuri euskararako hori, grina hori edo, gerora etorri zaizu? Euskara ikasteko gogoa eta zera, geroagokoa da. Geroako, bai, bueno, ja, umeak, ba... Izan zenituenean? Izan zenituenean, ba, hori, ja, bueno, pues, aldatu da burua, eta, bueno, ja, uste dut, ja es hora de que nos entendemos en euskera, bai. Kostatzen zen asko, baina, bueno. Baina saiatzen zara. Bai. Osea, gu gea talde bat, beti euskeraz egite deuna, eta nahiz eta, ba, aurreko denboraldin izan genuen Galiziako neska bat, eta ua, osea, etorri zan, eta bai, ba, berekin bai igual hitz egitezu gazteleraz, baino gero orokorren talde handin, euskeraz egite dugu. Eta, claro, azkenen ni ohituta nago, ba, arrauneko edo patroi juten naizenen beti euskerazko gauzak erabiltzen ditut. Eta nahi zaila egite zait, ba, gauza horiek danak erderaz egitea. Osea, bat, ez dakit eta gauza horiek. Bai, bat, ez dakit. Euskeraz pentsatzen duzu momentutik erdera pasatze hori zaila izango da. Hori da, bai, azkenen dia, ba, agindu batzuk beti euskeraz ikasi dutenak, eta esango genuke erderaz ez dazkitenak nola esan. Eta gainea esate baldin baditut danak parre iteie, porque azkenen raru egite zaien gazteleraz egitea. Orduan, ba hori, normalen etortzen baldin bada kanpoko bat, ba, bai izate jau, ba, bueno, ba, gauza basiko batzuk euskeraz, ba, a ber, ba, zenbakik, ba, azkenen kontatzen, ba, 10 arte. Ba, gauza horiek, gero, pues, beste, ez dakit, bai, imagina, askotan esaten dugu igual bizkarra, pues, bizkarra zer dan, ez, ba, pixkat, zea hori, konparazio horiek ite eta gauza horiek ikaste ditu. Gero bai, ba, igual estropan eta hola, pinganilloa ematet, ba, entrenatzaileak Hori, entrenadorekin hitz bai, hori da, hitz egiteko. Eta beak ematen eskita aginduk, eta beak askotan igual daka joera, gazteleraz esateko gauza horiek. Eta ni, igual esate da esateit, eta igual erderaz esatet. Eta gero nere burua telebistan ikustetenen, esatet, jo, hori al nun euskeraz esan, baina momentu hori da, zaila izango da bai, baita, ez? Gaina zu hor tentsioan zare eta bai, hori da. De repente kanbio egin behar izatea, ba, zuri A esan da zuk A bota, ez? Bai, hori da, bai, igual esate da, San Juanek ateratzen eskigu ez dakit zenbat. Eta hori, pues igual esateit, siete, ba, nik bai, hori izatet, osea, Etortzen, bai. hemendik etortzen dana bota, bai, ez? hori da. Esaidazu, zein da zure historia pixka bat, euskararekin lotuta eta ez dakit, eskolan, zer ikasi ote zenuen, edo zein da pixka bat zure historia euskararekin Bueno, ba, lotuta? eskolan beti erderaz, gu herri eskolan, egon ginen, ikasten, eta bueno, gero Bergarara, joan nintzen, eta bueno, hor bai erderaz, eta bueno, euskera ja, el sumun, ba, 4 urtera, bai, 4 urte, Duela 4 urte. Bai, duela 4 urte ja, urten da ja, bastante positibo, ez? Erabaki zenuen euskaraz ikasi behar zenuela eta horretan jarri behar zinela. Ja, bai, bai. Arraun orokorren mundu euskaldune da edo ez? Eske, bueno, Denetik egongo bai, da, ez? denetik dago, azkenen, bai, hori, segun ze herritan dagoela, baina, bueno, orokorren bai, baina bai daudela hitz klabek, ba, erderaz izateianak. Ba, famatua dan akaba bat, ba, akaba, nik ez dut esaten hori, baino, eta gero bai taldetan, ba, igual ez dia hain euskaldunak danak. Osea, gure blokia bai da euskalduna, baina gero igual bestetan, ba, badaude igual kanpoko jende dianak eta horiek, ba, horiek, Hoi da, ba, hor zailago izango da bai. baita integratzea, ez, Bai, hori da. euskera. Bai, hori da. Bai, zeren azkenen, nahiz eta jarduera fisiko bat izan eta indarra erakutsi behar, komunikazioa derrigorrezkoa da Bai, arraunean, ez? bai, hori da. Bai, eta ba, igual hemen errexo egitea euskeraz, ba, igual, ez dakit adibide bat Hori emateko, dalako, edo bai, edo, Bizkaiko talde batekin konparatuta. Ba, guk hemen beti euskera gehiago jotze deu, ba, gaztelera baino. Ontxe goiaz, euskaltegira, bai. 7:00. Gaur da, lehenengo klasea. Ikasturteko Bai, lehenengoa. lehenengoa, Eta zer bai. moduz daramazu? Bueno, nik uste dut, ba ondo. Urte paso dauta, atera nuen A2,. Eta bueno, a ber, urte honetan be bat atera... Atera nahi zenuen, ezta? Bai, hori da. Ja. Eta zu arraunlari eta, bueno, patroia izatetik aparte irakaslea ere bai bazea, ez? Bai. Eta bai hezkuntza pentsatzen baita garrantzitsua izango dala, ez? Zuri irakastea eta irakaskuntza hortan euskera barne izatea, ez? Bai, hori, azkenen gure, ba, juntatze geanen da hola, guk beti beraiekin euskeraz ite dugu, osea, erderaz ez dugu iten. Oso ondo, bueno, juntatu gara hemen, gaztetxearen eta udaletxearen artean, dago, bueno, hortxe dago Euskaraldia. Bai. Pankarta bizitzeko prest. Eta, bueno, hori da, arrazoia gaur zurekin elkartu izanarena. Bai. Ze 11koan, Soraluzen, zeu ere bazara. Bai. Belarri prest moduan, ezta? Belarri prest, bai. Zer dela eta erabaki duzu, ba, pauso hori ematea? Parte hartzea eta belarri prest izatea eta... Bai, ba, hori. Zergatik? Zergatik, ba, bueno, harrapatu Harrapatu zintuzten da... Ba, eta, bueno, ja, o, dana aurrera, venga, todo pa'lante, bai. Laguntzeko prest. Bai. Gehien bat ite dugu erderaz gurasokin. Ba, igual, Ez dakitenen edo. Bai, hori da. Hori da. Eta, ba, anekdota modua, herriko beste 14ko bateko belarri prest bat etorri zan lehengon, ludoteka eta esan zian, bueno, ginen bilok erderaz hitz egiten, bueno, ba, beai errexu egite zaiolako, eta beste batek esan zigun, baina zu ez al zaude euskaraldian? Eta esan zion, bai, pues, eta saiatu ginen euskeraz egiten. Beak esan zian mantxo egiteko, eta ba hori. Hoi da, azkenen jendea badaola prest, ez? Eta ariketa honek erakutsi deikena da, ba igual espero ez duzun pertsona batei euskaraz hitz badaukazula, nahiz eta gero beak ez erantzun, ez? Bai, hori da. Zuen txapatxoa eta eraman beharko duzue. Zu ariko zara esaten jendeari zuri euskaraz egiteko, ez da? Zu nahi duzu jendea zuri euskaraz egitea. Bai. Ni hobeto hori, jendea, euskeraz, eta ni a ber, ja, bueno, ba, poco a poco, eitzen ja euskaraz, Hitz egiteko, bai, hori da. bai. Badaukazu horrela, ingururik, euskaraz, aritzeko, entornorik badaukazu euskaraz aritzeko, ez dakit, lagunen artean, etxean. Las costumbres son muy malas eta neri beti, por mala suerte, beti erderaz. Bai. Bai, nire emaztea da euskalduna eta baina beti erderaz. A ber, ja aldatu da hori, bai. Eta agian, semeekin ere, ba, nahiko duzu ez da euskara egin. Ez dakit zeintzuk diren zure motivazioak, apur bat euskaraz ikasi nahi izateko. Motivazioa da ni hemengoa naiz eta euskara bizi nahi dut, hori da. Ba, euskaraz badakit, kontestetan, baina euskari bizkaitarra lengua. Ze nik gaztetan euskaraz egiten eban nire ainaz amaz, eta neriaz be bai. Baina Euskadiko euskeria, ez oraingo euskeria. Durangoko bizkaia. Eta, hoi da, eta hemen ez zea atrebitzen Durangoko egitea. Da diferentie da Durangokoe ero, oien Elorrio bizi da, da Elorrio eta Durango diferentzia dauke, eh? Horietatik aterata? No jute zean, hori da. Jakin arabera. A ber, ba, Extremadura joten banaiz, alperrikan euskara ditzitia, ez di enteratuko inorre. Ez dakit zergatik dan. Nik uste dut, betidanik, ba, no, erderaz, euskaraz ez dakigu, orduan, ba, eta automatikoki erderaz ateratzen zaigu. Eta ni badakit Maria Antonia badaki euskaraz, baina ohitura daukat berakin erderaz hitz egitekoa, hori da. Eta hemen, segun zeini, ba, ez dakit, edo bigote ikusi edo alkandora batekin ikusi, eta duda egiten dugu edo euskeraz egiten dugu. Bueno, hori le, ze tipo ikustezun, ba, hori errelatiboa da oso. Beti erderaz, claro, automatikoekin erderaz, beti erderaz aldea. Gehienetan erderaz egin asmatzezu. Hortxe zure semia, ezta? Bai. Hor dago Onar. Kaixo, Onar. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, gaur zure aita da hemen protagonista. Bai. Azkenean bera belarriprest izatean, bueno, txapatxo bat eramango du eta ari da esaten mesedez egidazu euskeraz. Bai. Eta hori ez dakit nolako izango dan zuendako. Bueno, saiatuko gara, gu bai gure lana egiten. Ze bestela ze nola da zuen harremana orain arte? Aita eta seme artekoa. Euskeraz eta erderaz, baina, bueno, gehiago erderaz, baina Erderaz, bai. Amaren laguntasuna eta ere izango duzue. Bai, Eh? eta anai txikixana be bai. Danon azkenian. Ze ama bai, bueno, zuen artean ama eta beste bi semen artean bai egiten duzue euskeraz. Bai, beti euskeraz hitz dugu. Eta bueno, egunen batean azkenean lortuko du bere helburua, ezta? Zuek euskaraz Nik uste dut, de eso se trata. <laughs> Bai. Bai, lehenengo izango da gaitasuna hartzea, ezta, pixka bat zuk ikastea eta egin ahal izatea. Gero ohiturak aldatzea ere hor izango da pixka bat egin beharra, ezta? Bai, hori da lo más difícil, ez? Aldatu hori Ohiturak, ezta? Ohiturak, bai. Nik be jendiari eta jendiari neri, be bai. Eta, bueno, nik uste dut, bueno, poco a poco aldatu. Saiatuko zarete. Hola, arratsalde on. Apa, Iratxe. Hola. Nahet, ekarri gaituzu ludoteka Iratxekin, ez? Iratxe zu zea bere, bueno, lankidea ludoteka hontan. Bai, hoi da. Kontau pixka bat zelan egiten duzuen hemen, o ze Bueno. ritmotan ibiltzen zaten. Ba, honea etortze gea arratsaldean eta hori hasieran umeek etortzen ari dira, ba, ordu bete ukitzegu libre sartzen juteko, eta gu bitarten ba, gauzak aurreratzen da geroko ekintza prestatzen egote gea, eta hori, gero ekintza aurrera ateratzen dugu, da holaxe. Atxalde guztien eta urte guztien zehar egote zate, o Udaran itxite deu, eta gero arratsaldetan batzutan egote gea hemen, eta bestetan gaztelekun, sartxogin. Eta pentsatzen txoko diferentek eta ikusi ditut gauza ezberdinek antolako dituzuela, ez, umentzako. Bai, txoko hauek hala ere dira askotan denbora libren behaiek aprobetxatzeko, gu gero egite ditugu ba, ekintza diferentek, sukaldaritza eta hola. Ba, gero gustatzen zaizkite holako gauzak. Umeei gustatzen zaizkien gauzak eta zuei ere pentsatzen, ez? Hainbeste denbora umeei dedikatzeko. Bai, gustua ibiltzen gara gure saltzan. Aupa, Julian ikusi, hemen dago Egoitz. Hombre. Aupa, kaixo. Kaixo, bai, ze moduz? Arratsalde on, oso ondo. Hau da, esaten zenidana, zurekin beti euskaraz egiten zuela? Bai, bai. Bai, neu beti euskeraz, bai. <laughs> Beti euskeraz. Eta ni, bueno, pixkat, bai. Saiatzen zara, ezta? Bai, hori da. Hori da. Nondik ezagutzen duzu elkar, Egoitz? Bueno, ba, batez be, nik kazetari moduan lan egiten dut hemen, Pilpilean herri komunikabidean, eta bera korrika ibiltzen da lasterketa askotan, eta martxetan, eta bar, mendixan, eta hola. Eta orduan, bueno, guk egiten dutxegu jarraipena herriko korrikalarixeri eta berari be bai. Eta orduan batez be hortik ezagutzen gara nik uste, ez? Bai, Ba, deitzetik hortik. nik aber zenbagarren geratu zaran eta hola. <laughs> Bai, hasiko gara hor, bai. Bai, batez be hortik. Korrikalaria orduan, eh? Bai, bueno, pixka, bai. Non ibiltzen zara horrela, herriko horietan eta edo Bai, herriko, bai, lasterketak eta, bueno, populares, ez da? Bai. Eta Egoitzek euskaraz egiten dizu orduan, eta zu eskertzen diozu hori, euskaraz egitea, pazientzia izatea, Bai, laguntzea. Egoitzekin, oso, fácil, es muy fácil hablar. Erreza Oin ez, baina Orain ez, baina kamera <laughs> beti, bai, gauza kamera zaildu egiten ditu Baina gauza bai, beti. oso erreza da, eta berak nirekin beti euskeraz, eta da super ona. Niretako oso ona da. Euskaraldikin lotuta, hori hone onda pentsatzen dut gehientxonak denak ez balen badia euskeraz egingo dutela, ez? Edo, o denetik hau ez, ez, eh? Borroka handia da hemen asko hitz egite beraien arten gaztelaniaz da kostatzen zaigu denbora guztien euskera, euskera, baina bueno, gu saiatzen gara, ze gu euskeratik kanpoa gutxi gaizki moldatzen gara. Hombre, nahi badugu gero eta jente gehiago egitea euskeraz, eta gero eta jente gehiago eukitzea aukeran euskeraz itxeko, ba, guk ahalegin bat egin beharra daukagu, batez be zabaltzeko. Eta konturatzeko, ba, euskeraz ikasten dabilen jentiak bihar dabela, bere hizkuntza prozesu hortan, garatzeko bihar dabela euskal hiztunekin harremana eduki. Eta neuk ja urte batzu badaraiat euskalgintzan, eta egia esateko oraintxe arte, ba, igual ez dut eduki txip hori euskeraz ikasten dabilen jentiakin, euskeraz itxeko beti. Ze behin ulertzen da benien eta berak nahi badu euskeraz egin, ba, ja pixka bere esku dago hortan saiatzea. Eta egia esan, ba, oin hasi naizenetikan pixkat ulertzen daben jentiakin eta batez be ikasten dabilenakin euskeraz itxen, ba, egia esan, gozatu beharrak hartzen dira, ze ikusten duzu beste personiak eskertzen dutxula, nobera eskertzen dau, bera itxen dabilen, ahalegina, eta ba, holaxe gustoa. Euskal Herrien txoko askotan gertatzen da umek elkarren artean, ba ez dakit, ba, gehiago sentitzen delako, edo, gaztelania jotzea, eta euskera alde baten uztea, eta gero igual puntu batetik aurrera bai berriz euskera heltzen diotela, ez? Nik uste dut asko dala, guraso asko daudela gaztelaniaz hitz egiteuenak eta ba, umeek horta ohitzeia, eta gero ba, behaiek, euskera, beste guztik ba, euskeraz o behaiei euskeraz egin berren, baita ere ba, dena gazteleraz da denak hola egiteuen. Nik uste dut ikastoletan da de bai hola, osea, asko egiteuela gaztelaniaz aparte. Eta irakasleek baita pentsatzen dut, ba, zuek bezala, bueno, monitoreek edo bezala, esan beharko diela, ez? Gainen egon da, bueno, euskeraz hitz zu, ez? Bai. Azkenen, hai ikasten baldin badie erderaz, gu gaizki gabiltz. Bai. Bai, nik uste dut. Bueno, nik uste dut euskaraldiak, ekarri leikela, euk esan duan, kultura edo elkarbizitza berri hori lantzeko modu bat, ba, kultura berri batera pasatzea hiztunen arteko harremanian. Gaur egunien ikuste ja hori gertatzen hasita dagoela, elkarrizketa elebidunena eta dagoeneko, ba, bueno, euskalgintzatik aurretik egin dalako lan bat eta bar, hori zabaltzeko, baina euskaraldiak emongo dabena da hori normalizatzeko aukera bat. Normalizau, komila tartian, behintzat, bueno, ba, jentiak ez dabela ikusiko hain arraro, pertsona batek euskeraz hitz eta besteak gazteleraz, erantzutia. Behintzat trantsizio urte batzutan, o, bueno, bate daki. Oso ondo, bueno. Bai. Euria ari zaigu esaten aterpera joan behar dugula, Egoitz. Hemen harrapatu zaitugu horrela, bote pronto, eskerrik asko. Bai, zeueri eskerrak. Beste bat arte. I eskolara. Bai. Eskolara. Venga. Venga, agur. Eskerrik asko, Venga, Egoitz. agur, bai. Bueno, Nadet, patroia erakutsiko didazu pixka bat arraunlarik eta nun entrenatzen duzun da saltxauko dugu. Bai, area joango gea arraunetxea. Bai, ze zuk entrevistak eta egin beharra izango dituzu, ez, irrati, telebista eta deneako. Bai, bai, irratitako eta, ba hori, azkenen deitu ite baino gero urteen zehar egite digue, ba, AZT-ko, bueno, ligakok. Eta horiek, bueno, nik horiei ez diet egiten ze erderaz da, eta, ba, nik, ba, hasieratik daukat pentsatuta ez dutela egingo erderaz, eta orduan horiei ez diet egiten. Baino, eta gero ba, adibidez, Kontxan dagola, ba, claro, haiek edozein momentuan juteia eta erra egite dizue, eta beti esatete euskeraz baldin bada, bai, erderaz ez dut egingo. Hoi da, ederki, ederki. Hemen. Bai, bueno, hau da Solaluzeko futbol kirolaldegia eta hemen dago Kontseguiko plaza. Aha. Ba, denerako balio du orduan, eh? Bai. Aupa, kaixo, Kaixo. arratsaldeon. Zer, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Zer deu? Hau Iñaki izango da? Bai, maisua, bai. Zu irakaslea. Bai. Eta hau zure euskara eskola, ikaskideak eta abar, ezta? Bai, hori da, hori da. Hemen egingo dugu, ba, euskara ikasi. Hori da. 4 urte zabiltza hor, ezta? Bai, uste dut 4, ja. Bai, laugarrena izango da seguruenik, bai. Bai. Eta urte honetan, a ber, B bat atera edo Saiatuko da, ba, asko ikasi du, eh? Bai? Bai, bai. Eta aurten saiatu behar dugu hori, maila hori ateratzen, B bat ia ateratzen duen. A ber. Bueno, eta Nadet duzue patroia. Hoi da. Zer moduzko patroia? Ona esan beharko dugu. Hoi da, bere aurren ona esan beharko, ez? Bai, herrieta eta asko ite dizue, o buia behintzat Ez, buia ite derrigorrez? dugu eta ja ohituta gaude, gu egia esan, beretikan oso gertu bari mazaude, osea, belarria jartzen zaizu, baina bueno, gero danak aitzeko trainerun ondo etortzea. Zuri nun tokatzen zaizu? Segun. Segun izaten da, ez? Aldatzen jute zate. Hoi da. Euskaraldin barruko programan ze nola hitz egiten duzue zuen arten? Gure arten beti euskeraz, bai entrenadoriak igual esplikazio batzuk emateko erderaz hitz egiteu, baino gure arten beti euskeraz, nahiz eta kanpoko jendia etorri. Ez zate denak euskaldunek? Bueno, aurtengo dugu ekipon bai, baino izan ditugu Galiziko jendia, baino hitz, minimo batzuk ikasi behar izan ditue. Zena daiteke euskeraz egiten beti. Bueno, zuek arraunlari zarete, baino neskak pentsatzen dut hor ezberdintasun ere notatuko ala ez dakit herrin badagon ezberdintasunik neskan taldekoa izan o mutilen taldekoa izan. Bueno, gero ez da desberdintasun gutxillo dago, eh? Nik uste eta aurrera pauso iten ari gara ere bai zentzu hortan. Aurten besteak beste, Donostiko Kontxako banderan premiok igualak izan die. Hoi da, bai. Holako pauso garrantzitsuak izango die, ez? Eskau egin beharko die, aldarrikau egin beharko die. Bai, eskatu bai, baino pixkanaka, ze azkenen emakumeen arrauna ere ez dijoa hainbeste urte praktikatzen ari geala, orduan, pixkanaka. Zenbat urte daramatzazu zuek? Ni 8 urte hola. 8 urte. Bai, trainerua uste dut 10 edo. 10 edo hola. Eta beti elkarrekin ibili zarete. Bai, gu bai. Osea, ia ahizpak bezala zate orduan, ez? Aurtengo denboraldiari dagokionez, bigarren postuetoko zize, ia beti. San Juan darrak hor beti goran, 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 eta ezin, batzutan segundu karraskatzen jun bai, baino, ez? Ba, bai, egia esan, hortan, en plan, beti bigarren, en plan, gorra izan da, baina, bueno, polita izan da temporada, egia esan. Bai, balorazio ona egiten duzue. Bai, bai. Zazpiak jota etorri gara, zazpietan izaten duzue eskola. Egun dena lanean eta pasata, gogorra egiten da, sakrifizioa da edo gustora egiten den lan bat? Ez, gustora etorriko naiz, bai, bai, oso gustora eta, bueno, da por un Motibo on bat, ezta? Motibo handixa, bai, bai. Bueno, ahalegina hor dago, ez da, Iñaki? Bai, saiatu bai, saiatzen bai. dira, ba, hori da, meritua badaukate, lanetik etorri eta gero, ordu hauetan 2 ordu terdi egitea, badaukate nahikoa meritu, bai. Bueno, zenbat ikasle dituzue? Ba, gaur da lehenengo klase eguna eta oraindik jendea falta da. Hemen izango gara 11 lagun eta, bueno, maila pixka bat, diferenteetako jendea etortzen da. Eta orduan, ba, bueno, ba, talde bakoitzak egiten du bere lana, talde bakoitzak, ba, hori, bere mailari dagokion lanak eta egiten ditu. Eta, ba, holaxe ibiltzen Maila diferenteak, pentsatzen dut, gero helburuak ere baietz, ez da batzuena izango agian, ba, gertuko komunikazio hori, etxekoekin, lagunekin, jartzeko, beste batzuk beharra agian izango dute Bai, agian, ba, bueno, titulua lortzeko. Bai, batzuek etortzen dira, ba, bueno, inolako, ba, hori, ba, ikastearren, beste batzuk berriz etortzen dira, ba, hori, ba, agiriren bat behar dutelako, tituloren bat behar dutelako lana dela eta orduan etortzen dira, ba, helburua, ba, titulua batez ere, ezta? Baina esate baterako, zerak Davidek ez du izan orain arte, ba, hori, titulu bat bakarrik ikasteko etorri da. Baina, bueno, atzo lehengoan bota nion amua eta, bueno, ba, pixka bat helburu ia lortzen dugun, B bat hori ateratzen. Bai, a ber, bueno, a ber. Bueno, agian hor, ortzimugan jarri ezkero holako helburu bat, beti, ba, motivazio bat, ezta? Motivazio bat izan daiteke. Hala ere, ba, ez zaio asko inporta, osea, atera edo ez, ez zaio asko inporta. Nahi duena da ikasi. Ikasi, Ez, bai, ikasi. bai, hori da. Ba, bueno. Lehenengo helburua, gauza, hori da. helburua, bai. Hori da. Bueno, eta, aurten, Euskaraldiko hamaikakorako ere, bueno, izena eman du, izena eman edo deitu diote eta baietz esan du. Hori ere poztekoa, ez da, inplikazio bat erakusten du eta gogoa, ez da? Bai, gogoa, bai, hori hala da, Erakusten du gogoa, eta giro horretan bizi dira etxean ere, eta, ba, no, pixka bat, ba hori, zure emazteak, ba, euskaraz nahiko txukun egiten du. Bai. Baina ez hori da, a ber, aldatu da. Hori da, nahi, ohitura aldaketa nahi dute lortu bai. etxean eta ia, ba, euskara izaten Bizi, den, ez? hori da, euskaraz bizi. Oso ondo, Iñaki. Ba, eskerrik asko eta jarraitu eskolarekin. Eta David, zu ere bai, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Bai. Hemen eseri eta, bueno, ikasi. Ni beti erderaz aldea. Eta nola erabakitzen duzu, honei euskaraz egingo diot, honei erderaz? Bueno, bai. Batzutan bai, depende. Depende. Depende de qué depende, pues depende cómo habla la otra persona, pues así me defiendo yo, en euskera o en umekin ba bale pixka bat, baina gero hortik aurrera gutxi, gutxi, gutxi. Gu lehengo euskera daukagu. El vasco de antes, no el de ahora. Da oingo euskeria barria, Barria ez, bakoitza Nik ez dut haitxe, bere auzokoa. Guardasolako, da, oine aterpena zelan da? Aterkina. Aterkina. Ba, nik holako gauza batzuk badakize. Komuna ere, eskuzaua eta be gauzok, ez da? Nik beti salto egiten erderia, ze facilidade gehiago daukat. Ba, listo, hori zan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ta hain, bizkaitarrez ere hein, ulertzen dut ta. Gaizki, baina. Hoi da. Ei! Apa. Eginen dugu euskaraz? Yo contigo, pero si no sé. Joder, que me da latxa. Nik ez dakit. Nola ez dakizula? Ulertzen duzu, ez da? Bai. Orduan, nik euskaraz eta zuk nahi duzun bezala. Aho bizi. Belarri prest. Goazen biok euskaraz, eta zu ere bai. Goazen biok euskaraz, eta zu ere bai.